Kaixo, arratsaldeon, Enrique Uarte naiz, bizi naiz herri honetan, Arlegin, zendea, Galar zendeakoa da. Eta, bueno, saiatuko naiz pixka bat, ba, azaltzen, ba, zer dugun gure udalean, gure zendean, herri guztietan, historia pixka bat, eta, bueno, bertze gauza batzuk ere hasiko naiz azaltzen. Ba, hasteko, ba, bueno, hasiko gara erraten, ba, bueno, Galarzendeak baditu bederatzi herri, dira Arlegi, Barbatain, Eskiroz, Espartza, Galar, Getze, Kordobila, Olatz eta Subitza. Lehenago erran dudan bezala, Arlegin gaude, eta, bueno, hasteko, ba, azalduko dut, ba, herri guztietako izenak zer erran nahi dute. Ba, erderaz, bueno, ikusi duzuen bezala, ba, izen guztiak euskaldunak dira. Eta orduan, ba, adibidez, Arlegi, erran nahi du, bueno, aintzinean zen Erlegi, hau da, erleak, toki dauden erleak. Gero, Barbatain, bueno, hori da, herri bat, ba, persona batena edo baten zen, kasu honetan, Barbatus, hori da latin izen bat, eta gero sufijo bat hain, Barbatain. Orrun, erderaz, pues, ez dakit, itzuliko inateke, el pueblo o la villa del barbudo. Gero, Eskiroz, hau ere, da, bueno, bertze persona baten villa bat omen zen, eta kasu honetan, izena zen Eskir gehi oz, baina Eskir ez dakigu nondik datorren, izena. Ba, aintzinako bai izanen zen, baina ez dakigu nondik. Gero Espartza, bueno, Espartza badu sufijo batza, hori abundantziala da, eta Espar badirude dela, ba, ez dakit, maztietan, lehenago jartzen zituzten olako makilak edo, eta orduan, makil hori Espartzen. Orduan, pues, ba, erranen genuke zela, ba, makila hoiek toki bat. Gero, Galar. Galar da, ba, toki bat hor jendea biltzen zuen egurra. Gero etxean, ba, hori, sua egiteko, orduan, Galar erran nahi du hori. Baina, badugu zer ikusirik, ba, abizen batzueken, adibidez, Galarreta, Galarraga edo Galarza, ezagutzen ditugu, ba, sustrai bertatik edo hortik hoiek ere datozen. Gero, seigarren herria da, Getze, hori, bueno, gainera ezagutzen dugu erderaz, Salinas, hori oso argi eta garbi da. Zazpigarrena, Kordobila, hau bitxi pixka bat da, bitxia, kuriosoa. Kordobila erre nahi du La Pequeña Córdoba. Ba, erdi aroan bazuten ohitura izenak jartzeko, ba, ez dakit, hiri ospetsu baten izenak, adibidez Córdoba, edo bueno, Nafarroan ere baditugu adibide batzuk, Viana, adibidez, da Viena dator, edo Tiebas, bada Tebas. Tebas iritik dator ere. Eta kasu honetan Kordobila La Pequeña Córdoba ba izanen zen. Gero, Olatz, hori oso herri txiki bat da, eta Ola da, bueno, ezagutzen dugu edo badakigu Ola dela normalean ferreria edo lako zerbait, baina kasu honetan da edo ardien gortea edo lako zerbait. Orduan, ba, bere itzulpena izanen litzateke majada edo ardien, ba, gortea, gutxi gora bera. Eta azkena, Subitza. Subitza da, ba, zubiak, ba, toki dauden zubiak. Eta gero, bueno, hasiko gara pixka bat azaltzen Galar zendeako historia, eta hasteko aurre historian, ba, zer hau, aurkitu ziren arrasto batzuk, adibidez Espartzan, gizakien kokaleku bat, ba, Brontze aroan, eta gero ere Zubitzan Burnia aroa kokaleku bat, ba, aurkitu zen. Gero erdi aroan
Bueno, ezagutzen duguna da, erakunde batzuek bazutela hemengo lurraren bat, edo adibidez, Iruñeko katedralak, Jerusalengo Donibane ordenak, Iratxeko monastegiak eta Orreagako kolegiatak. Hoiek bazuten edo bazituzten hemengo lur batzuk. Bueno, segitzen baldin badugu, Erdi Aroko azkenean dokumentazioan agertzen da lehen aldiz zer hau gure alde lehenbiziko izena eta ez zen galartzen dira baizik eta ezagutzen zen Esparza eta bere lekuak. Horrek erran nahi du, bueno, betidanik Esparza izan da ba, zendeako herri handiena, ezta? Eta gero, ba, Erdi Aroko azkenean, ama bosgarren mendean, galartzen dea ja, agertu zen ba, izena, orain ezagutzen dugun bezala, ezta? Eta gero, ja, bukatzeko historiarekin, Noaingo gatazka ospetsua, bueno, denok badakigu hori gertatu zela 1521 urtean, ekainean, entzuzen ere, ba, gatazka horren izan ziren ba, Nafarroko ejertzitoa eta frantsesekin ere, ba, gaztelako ejertzioaren aurka. Errekuperatzeko gure erresuma, baina ez zen Noainen, ba, izenak erratuen bezala, baizik eta Getzen izan zen. Getzen ondoan, hor suertatu zen gatazka hori. Eta ja, bukatzeko, independentziaren gudan, frantziarrek 37 voluntariak fusilatu zituzten hemen, zendean, eta Karlista gerretan, 19. mendean, gatazkarik ez zen suertatu hemen gure zendean, baino badakigu suministroak edo hartu zituzten bi ejertzitoek, bai karlistek eta bai liberalek. Eta gutxi gora bera hori izan da, bueno, zer gertatu den historiaen zehar, gure zendean. Lehenago erran dugun bezala, galar zendeak baditu 9 herri. Eta herri hauen arteko harremanak orain arrasonak dira. Baina lehenago orain dela urte batzuk edo orain dela hamarkada batzuk ez ziren ainonak. Ba, adibide gisan kontatuko dut, ba, Arlegiko neskamutikoak ba, eskolara joan behar zutela Esparzara haino. Eta eskola bukatu ondoren, ia egunero, ba, harrikadekin edo etortzen ziren berriro ba, hori, Arlegira. Baina, bueno, oraingo harremanak nahiko onak dira. Gero ere, mintzatuko gara, jaiak edo ospakizun bereziei buruz. Adibidez, Galarko udalak, ez, antolatzen du urtero Galarko eguna. Normalean da asteburu batean eta egiten da urte bakoitzean herri ezberdin batean. Adibidez, aurten dagokio Galarri badena ospatzea. Eta errandu dan bezala, hori antolatzen du udalak. Baina gero, herri bakoitzak baditu bere festak. Eta orduan, herrietako kontzejuek antolatzen dituzte festa horiek. Orain, mintzatuko gara pixka bat, ba, biztanlei buruz eta herrien evoluzioari buruz azken urteotan. Herritarrak urte hauetan normalean lan egiten ari dira bai Iruñean zerbitzuetan edo hemen Iruñerriko poligonoetan. Lehenago ez zen horrela. Normalean herri txiki hauetan jendeak nekazariak ziren eta orduan ba iaia gehienek lantzen zuten lurra. Orduan, orain dela 50 edo 60 urte bat edo,
Ba, hemengo bizitza ezberdina zen, oraingoarekin konparatuz. Adibidez, iaia ez zegoen kotxerik, orduan, Iruña oso hurbiletik, barkatu, oso urrutik zegoela, bazirudien, ez? Orain, 10 minutuetan, Iruñean, heltzen gara. Baina, karo, momentu horietan, garaio horietan, ez zen hain erreza, mugitzea, ez? Hemengo populazioa ez da arraza handia. Herriak txikiak dira. Adibidez, bueno, txikiena da Barbatain, bakarrik 15 edo 16 biztanle izanen ditu. Eta gero, bueno, Arlegi, Olaz, 100 biztanle edo gutxiago izanen dituzte. Handienak dira Esparza eta Eskiroz, 300 pasata. Baina, azken urte hauetan, hazi da haunitz Kordobilla. Lehenago zen oso herri txikia, baina egin dute urbanizazio berri bat, bai pisuak, bai zera hau, etxe bizitza familia bakarrak, eta orduan orain izanen ditu 500 biztanle edo gehiago. Eta orduan, zendeak azken urte hauetan bazituen 1.500, 1.700 biztanle, eta orain ja 2.000 eta gehiago izanen du. Eta eraikuntzei buruz, erranen dugu, eraikuntza zahar batzuk baditugula hemen Galarzendean. Adibidez, zaharrena da hemengo Arlegiko jauregia. Lehenago ikusi dugu bere dorrea. Hori da jauregiko zatirik zaharrena, eta gutxi goitibeti izanen da laugarren mendekoa. Gero, badago bertze jauregi bat, askoz modernoagoa, Zubizan. Hori egin zuten 18. Mendean hain zuzen. Hori egin zuen indiano batek. Ameriketatik etorri zen, diruarekin, jakina, eta egin zuen jauregi polit bat. Eta gainera, ematen du baztango jauregia dela edo holako zerbait. Arras polita da. Gero, bueno, normala den bezala, herri bakoitzak badu bere eliza. Hori aro ezberdinetakoak dira, nahiko politak daude momentu honetan, zahar berrituak direlakoz. Gero, lehenago baziren ermita batzuk, baino denboraren zehar desagertu egin dira batzuk. Pena izan da, baina horrela suertatu da. Eta bukatzeko, gure herrietako etxei buruz, erranen dugu lehenagokoak, hau da, zaharrenak, asko ezberdinagoa oraingoarekin konparatuz. Lehenagokoak jakina ziren animaliak biltzeko, garaua edo zerealak edo bazka biltzeko, eta orduan gitza handiak ziren, eta etxe bizitza edo bizi ziren tokian txikiagoa zen, pertsonen da edo gizendako. Baina oraingo etxeak ezberdinak dira, modernoak dira, eta bueno, orain egiten duten bezala, ez da? Orain mintzatuko naiz pixka bat euskararen egoerari buruz. Orain dela urte batzuk, euskararen presentzia hemen Galarzendean oso txikia zen. Euskara hemen galdu omen zen orain dela 150 urte gutxi gora bera. Eta orduan, hemengo helduek ez dakite euskara mintzatzen. Baina, gero, gazteak eta oraingo aurrek ere joaten dira D eredua ikastera, eta orduan euskaldun kopuru dezente badugu hemen Galarzendean. Eta gainera, orain dela bizpahiru urte, egoera aldatu zen osoz. Hau da,
lehenago Galartzendea zen zona no baskofono delakoan sarturik zegoen. Baina hau aldatu zen eta orduan orain momentu honetan sarturik gaude zona mista delakoan. Horrek erran nahi du ba, udalak kontratatzen ahal duela euskara teknikari bat. Eta teknik orain momentu honetan badugu euskara teknikari bat udaletxean, Koldo Azkona, deritzona, eta teknikari honek bultzada handi bat eman dio euskarari. Antolatu ditu ba, euskara ikasteko taldeak, bintza praktika edo solaskideen taldeak, aurten ba, suertatu da euskara sakon talde bat, eta holako gauzak ere egiten ari dira. Eta gero urtean behin egiten da euskara eguna. Normalean izaten da maiatzan eta herriz herri joaten da. Aurten egin zen hain zuzen ere pasada den asteburuan Kordobilan zetorkion ba antolatzea festa hori eta oso giro ona ba suertatzen da. Eta gaiaz edo jai edo jaietaz mintzatuz segitzen baldin badugu erranen dut ba hau hemen jaiak edo herrietako jaiak ba, ez dira beste herri batzuetakoak baizik eta udalak bakarrik antolatzen duela zendea eguna. Normalean da ekainaren lehenbiziko asteburuan eta urte bakoitzean herri batean egiten da, aurten eginen da Galar herrian eta hori bakarrik antolatzen du udalak eta gero ba herri bakoitzak baditu bere jaiak, bere festak. Adibidez hemen Arlegin egiten dira abuztuaren azkenean, Espartzan ba irailaren erdian eta horrela. Ba, udaren zehar ba, egiten dira jai guztiak eta hor bai zendea eguna, bai herrietako jaiak, ba bueno, horrek suposatzen da jendeak ba joaten dira beste herri batzuetara, harremanak ba sortatzen dira eta bueno, giro ona egiten da. Herriko edo herrietako jaietaz aparte, ospatzen dira bertze ekitaldi batzuk. Adibidez, Eguberrietan udalak antolatzen du bai Olentzero, bai errege magoen desfilea. Eta gero ere egiten dira udaberrian erromeria batzuk. Hain zuzen Arlegi, Espartza eta Subiza igotzen dira Erreniega ba gainera eta gero badago zendean erromeri bitxi bat. Getzeko jendea urtero joaten da astraineraino ba erromeria baten. Astrain herri bat da, baina ez da hemengoa, ez da zendeakoa, baizik eta bertze zendeo batekoa da. Zizur zendeakoa da. Baina orain dela urte pilo bat egiten dute horrela. Getzetik astrainera oinez. Eta bukatzeko gure bisita Arlegitik, ba orain eginen diogu proposamen bat ba pertsona bati etortzen baldin bada gure herrira edo gure zendeara. Nire proposamena izanen litzateke hau. Gonbidatuko dut ba etortzera Arlegira, ikusiko genuke jauregi hau, batez ere dorrea eta zatirik zaharrena. Hemendik mendira igo, mendia oso polita da, gainera orain udaberrian oso polita dago. Gero, igoko ginateke ermitaraino, goiko ermitaraino, hortik badaude ba bista izugarrizko bistak, bai Ilzarbe ibarretik ibarrera, bai Iruñerri osora. Gero, goitik joanen ginateke Subizako haize errotara eraino, ikusiko genituzke
haizerrotak oso hurbiletik, ba, ikuskizun polita da, eta gero, hartuko genuke bidezka bat, ba, goitik, ba, Zubizaraino. Zubizan bertan, bizitatuko genuke Zubizako jauregia, eta gero, Zubizako iturburua. Zubizako iturburua, bere garaian izan zen ospetsua, ze izan zelakoz, ba, eraman zuten lehenbiziko ura Iruñera. Noaingo akueduktotik. Eta Zubizako iturbura ikusu ondoren, mendiko bidezka batetik, berriro, bueltatuko ginateke Arlegiraino, eta Arlegin bertan, ba, joanen ginateke gure elkartera, bazkari on bat hartu eta egun ona pasatu. Kaixo, ni Leire naiz eta Kordobilan nago Monika, Irune, Nerea, Ane, Ariane eta Bearekin. Mintzaparkea egiten ari gara, asteartero bezala, eta, bueno, talde hau sortu zen, ba, ikusi genuelako gure artean beharra genuela pixka bat euskara praktikatzeko, eta Kordobiako euskaldunen artean galdetu genuen ia zein interesatuta zegoen, eta hori ikusita, ba, taldetxo bat sortu zen, sei pertsonen taldetxo bat, eta erabaki genuen asteartero bosterritatik seiterritara ba, biltzea, umeekin batera, horregatik mintzaparke deitzen diogu, ba, euskara praktikatzeko, umeek ikusteko gure artean euskeraz hitz egiten dugula, haiek ere ba, pixka bat hori ere egiteko, ez, euskeraz hitz egiteko. Ba, iraian, Zendeako euskara teknikariak proposatu zigun Zendeako beste herrietan bezala, hemen ere elkarrizketa talde bat sortzea. Baina ikusi genuen hemen bazegola badagola ume pila bat eta horri begira ba pentsatu genuen hobezela mintzaparke bat sortzea. Ordun bilera bat antolatu zen hemengo guraso edo bueno hemengo familia euskaldunentzako edo pertsona euskaldunentzako eta bertan agertu ginen sei pertsona interesatua ginenak, batzuk elkarren artean ezagutzen ez zutenak gainera. Horrek ere aukera eman digu elkar ezagutzeko eta guztien artean adostu genuen asteko zein egunetan ongi zetorkigun eta ordu bat ere elkartzeko eta ordu hasi ginen astero ordu betez elkartzen. Bosterdietatik seiterdiak arte. Hori da. Eta inguruan umeak jolasten dauden bitartean guk badugu aukera ba edozein gairi buruz euskeraz hitz egiteko gure artean. Horrek ere ba umeei eredu ematen die, ez? Euskeraz hitz egiteko eredua ematen diegu haiei. Eta gure artean ere ba euskaldun berriren bat badago eta pues pertsona hoientzako ere aukera da ba praktikatzeko. Euskara praktikatzeko aukera ona da. Bai. Ba, interesatua ginen pertsonen artean, telefonoak elkartrokatu genituen eta horrekin WhatsApp talde bat sortu. Orduan asteartero goizetan WhatsApparen bitartez galdetzen dugu ia zeinek posible izango duen etortzea. Eta bueno, etortzen garen pertsonen artean, sei pertsona gara, sei emakume eta adin desberdinetako seme-alabak ditugu, nagusiak amatxoak gara. Eta horrek askotan zaila egiten du ba elkarrizketak jariotasun bat izatea, ba umeak alde batetik mugitzen ari direlako eta ordun gu ibili behar gara haien atzetik. Bestetik, parkean bildu egiten gara, baina neguan ere kulturgunearen goikaldeko gela batean elkartzeko aukera dugu. Ordun, naiz eta eguzkirik ez izan edo eguraldi txarra izan, badugu beste leku bat ere elkarrekin egoteko. Ba, gaien artean batez ere umeen hezkuntzari buruz hitz egiten dugu. Bakoitzak dituen zalantzak edo kezkak konpartitu egiten ditugu. Eta horretaz gain ere ba Kordobilan gertatzen diren Kordobiako berriei buruz ere mintzatzen gara.
duela gutxi euskararen egun antolatu dugu, orduan azken asteartetako elkarrizketak horren inguruan izan dira, ba nola antolatu, zeintzuk elkartu behar garen, nork sukaldatuko duen, halako gaiak. Beno, ba, norbaitek gurekin parte hartzeko interesa izango balu, ba, nahikoa du parkeara etortzearekin, astearte bat arratsaldeko 5:30 edota Zendeako udaletxera deitu eta euskara teknikariaren inguruan galdetu eta berak informazioa pasatuko lioke. Esteban Lizarbe naiz, Esparzakoa naiz eta Galarko udaletxean zinegotzia bezala nago. Nire ardura, ba, Junta de Gobierno dago eta beste EH Bilduko kide bat, Carmen Osle, badu kirol arloan ardura eta, bueno, EH Bilduko beste zinegotziek ere laguntzen dugu bere lanean. Ba, lehenik eta behin hauteskundetan aurkezten zarenean, ba, argi eta garbi izan behar duzu, ba, ordu asko eman behar dituzula, programa aurrera eramateko, eta zinegotziaren eguneroko lanak arduraz jokatzeko. Niretzat oso garrantzitsua da ba, auzokideak entzutea, beraien beharrak eta arazoak nireak izango balira bezala hartzea, eta hori ba, ondorioak ekartzen ditu. Osea, ondorio horiek pues, izan daitezke onak edo txarrak. Onak, ba, arazo horiek lortzen dituzunean konponduz eta txarrak ba, aldrebes gertatzen denean. Orduan, hori gertatzen denean, batxutan, ba, auzokideek ba, ez dute ulertzen edo ez dute onartzen zuk ematen dituzun arrazoiak eta pues, orduan zinegotzien ardura ba, erakutsi behar duzu. Eta azkenik, ezin dugu ahaztu, zinegotziaren lanak eraginak izaten ditu familiarekiko, eta pues, horien laguntzari gabe ezin iozkoa izango litzateke, ba, zinegotzia bezala udaletxean egotea. Miren Elizalde naiz, eta Zubizan bizi naiz, eta Zubiza elkarteko kidea naiz. Elkartea, Zubizako elkartea daramatza urte pilo bat, baino sortu bere estatutuekin eta orain funtzionatzen duen bezala 2007 urtean sortu zen eta momentuz 72 kide gara. Urrengo lau urte hauetarako ba, proposamen asko daude, baina guztien zutabe nagusiak ba, jendea partaidetza eta herrien arteko harremanak indartzea guretzat hori dira, horiek dira. Bestaldetikan, plan desberdinak proposatuko ditugu arlo guztietan eta adibidez, ba udaletxean transparentzia izateko, gero auzokideen partaidetza bultzatzea eta ere herrien arteko harremanak indartzea eta horrezegatarako ba, adibidez jarriko dut, Galarraldiako lasterketa, non herri guztiek parte hartzen dute, taldeka, parekatua eta di guztitakoa. Gero ere, ba, udal eta konzejuen itxarmena berritu egingo dugu, proposatzeko. Gero ere, proposatuko dugu gure udala agenda 21 sartzea, eta baita ba, erabilen haunitz nabe bat eraiki nahi dugu, ze eta bueno, gero agenda 21 etorriko diren programan ba, hor aukera izatea garatzeko. Beste arlo batean, ba, dibidez, euskararen aldean ba, proposamena egingo ditugu euskara normalizatzeko gure zendean, gero udaletxetik ere bultzatuko ditugu politika feministak ere, eta gero ba, krisialdi honetan pues, badakigu gure zendean ere pues, langabezian daude auzokideak, ba, haientzat programa batzut aurkeztuko ditugu, eta programa horiek pues, haientzat izan behar dira laguntza oso handia.
Eta, bueno, hori da orokorrean urrengo lagurterako egingo dugu. Badaukagu proposamen gehiago, baina, bueno, hemen duzatuko ginateke gehiagi. Legaldi hau, momentuz oso ongi doa. Gauza asko egin ditugu azken 11 hilabete hauetan. Eta, bueno, batzuk abituko ditut. Lehen komentatu du gure programan geneukan proposamen bat zela udala sartzea agenda 21ean, ba hori aprobatu egin dugu, ja agenda 21ean gaude. Gero aurrekontuak ere onartu ditugu, kirol eta kultur arloan ere egin ditugu ekitaldi batzuk non giza partaidetza aparte izan da eta niretzat garrantzitsua den akordioa, ez? Eta hori izan da udal eta konzejoen hitzarmena berriro berritzea. Eta saldu nahi dut, ba, gure zendean, 9 herri osatuta dago, eta herri bakoitza bere konzejoa dauka. Eta guretzat oso garrantzitsua da konzejo bakoitzaren autonomia defendatzea. Eta gu beti defendatu dugu, bueno, gu eta beste udaletxean dauden beste indar politikoek ere defendatu dute, ba, herri bakoitzean erabakitzeko ze obrak egiten diren, ba, herriko konzejuek hori egitea, ez? Eta horrezetarako hitzarmen hau oso tresna ikaragarria da. Duela 25 urte, ba, konzejuei murriztu zieten kompetentzia asko eta ondorioz diru bilketa pues murriztu zen ere. Orduan, ja garai hartan zeuden indar politikoek ba erabaki zuten tresna hau egitea, zerbait egin behar genuen gainditzeko hori, zeta oso garrantzitsua ziren guretzat konzejuak. Orduan, hitzarmen honen bidez, lortzen dugu bi gauza, alde batetik, konzejuek jasotzen dute dirua, haie gero, diru horrekin autonomia uniz daukate, eta gainera, egin dezakete plan de obras, eta hori aurkezten dute udaletxean. Gero, udaletxean, plan de obras hori udaletxearekin batera, adostetzen da nola finantziatzen den, noiz egiten den, eta bueno, pues guretzat hori oso garrantzitsua da, eta izan da orain arte egin dugun gauza hoberena. Lehen komentatu dudan bezala, Zubizako elkartean 72 bazkide gaude, baino antolamenduaren aldetik denak ez dute lan egiten, batzuk dira jubilatuak eta beste batzuk langileak. Orduan, asteburuero, bikote bat arduratzen da barra egiteaz. Orduan, hortzila, larunbata eta igandetan beti badaude bi pertsona barruan ba zerbitzatzeko beste bazkideak. Eta gero ere afariak egiten dituzte. Jendea apuntatzen bada, ostiral gauean, larunbat gauean afaria egin behar dute eta igande goizean frituak jaten ditugu. Gutxi gora bera da, pues, horrela antolatzen gara. Orduan, denok aprobetsatzen gara, lan egiten dugu elkarrekin, eta gero horretaz aparte, junta bat ere daukagu, junta horietako kideak ez dute lan egiten, baizik eta arduratzen dira pues, gauzak eskatzeaz, edo zerbait apurtzen denean, konpontzeaz. Gutxi gora bera hori da funtzionamentua, ez? Arduratzen zara, junta arduratzen da gauza batzuetaz, eta bazkideak, pues, hori, konpromisu hori daukate. Egitea, barra, asteburuetan, eta gutxi gora bera urtean bi aldiz tokatzen zaizu. Zubizako giroko elkartea oso ona da, batez ere jende gaztea uniz dagoelako. Hombre, adineko jendea ere etortzen da, denok elkartzen gara, bai adineko jendea, bai jende gaztea, bai aurrak. Lehen gaztea ginen, bueno, oraindik ere gaztea gaude gara, baina ez geneukan umerik, orain ja umeak ditugu. Orduan elkartzen gara, bos hori, adineko jendea eta gazteak eta umeak baita ere juntatzen gara. Pixka bat, hori, pos, batzuk egoten dira kartetan jostetan, bertze batzuk, ba, galagardo batzuk edaten, futbolak ere ikusten dugu, asteburuetan, pixka bat da, pos, herriko giroa, denak juntatzen gara, denak elkartzen gara, bai helduak, bai gazteak eta bai umeak. Nire ustez, azpiegitura aldetik, ba, gure herriak oso ongi daude. Orain dela 25 urte, ona, bueno, hasi ginen ura eta saneamendu sareak berreskuratzen, berritzen eta gaur egun herri guztietan ba nahiko ongi daukagu. Eta Iruni herriko mankomunitatean sartuta gaude udala bezala. Gero elektrifikazioari buruz ere ba
lerro asko lurperatu egin dira eta gainera berritu egin da ere. Errepideak adibidez orain dela urte batzu ba konpondu eta zabaldu ziren eta bakarri Getxe eta Espartza arteko dagoen errepidea 2 kilometrokoa, 2 kilometro terdikoa faltatzen da konpontzeko edo eta zabaltzeko eta bueno, gure asmoa da legealdi honetan egitea. Eta gero, pues menti bideak eta nekazariek erabiltzen duten bideak, ba bueno, berreskuratzen dira. Legealdi guztietan zerbait egin behar da zen eta bueno, pues asko sufritzen dute. Baina bueno, nahiko ongi ditugu. Eta gero, pues gustatuko litzaidake ere apaitzea orain dela 15 urte hartu genuen erabakia. Garai hartan, pues galaria aretoa egin zen eta hortik ba Galarku udaletxera ba diru asko sartu zen eta bueno, erabaki genuen ba azpiegitura batzuk izatea herri guztietan. Hori izan zen, ba frontoia, sendategia, hilerria konpontzea, erabilen aunizgelak herrietan, gero ere konzejuak baldintz honenetan izatea. Eta bueno, hori den dena egiteko ba diru asko behartzen eta bueno, azken 15 urte hauetan egin dugu. Gaur egun herri guztietan daukago olako azpiegiturak, oso pozik gaude eta bueno, hori egin dugu dena Nafar gobernuko laguntzari gabe eta bueno, azken finean ere zorran sartu gabe. Gure udaletxean ba aurrekontua 3.081.000 eurokoa da eta bueno, diru sarrera nagusiak ba zergak eta Nafar gobernutik etortzen den diru banaketa. Diru banaketa hori pues da biztanlearen kopuruaren arabera. Baina zergak pues etortzen dira leku desberdinetatik. Adibidez, Galaria Komarka 2 eta Getxe meseta eretotik etortzen diren zergak, horiek dira IAEAen zuzen ere, gero bestaldetikan zirkulazioko zerga, gero ere eraikutza zerga ere, eta kontribuzioa. Eta kontribuzioa, ba, esan behar dut, Iruñerriko udaletxe ba, tipo impositibo bazuena daukala gure udaletxea da. Eta hori pues, gure auzokidentzako ba bueno pues oso ona da. Zer buruarekin sortu zen elkartea? Ba azkenean ba jendeak leku bat izateko juntatzeko. Herri txikietan ez da herri handietan bezala edo hirietan bezala tabernak daudela, azkenean herri txikietan ba ez dago lakorik, orduan elkarte bat izatea ba oso ona da jende herriko jendea elkartzeko batez ere. Zubizako elkarteak urtean zehar ez ditu inongo aktibitaterik antolatzen, baino laguntzen dugu udaletxeak adibidez antolatzen dituen ekintzetan. Adibidez Olentzero erregeak etortzen direnean prestatzen dugu txokolatada bat guztientzat, gero ere hemengo bueno, zendeako Zubiza zendea futbol taldearekin ere ba, laguntzen dugu pues, afariak egiten dituzte hemengo elkartean, pixka bai jokalariak, gero ere bai elkartean, bueno, ez du laguntzen elkarteak, baina azkenean elkartearen bitartez sortu da antzerki talde bat, Akelarre deitzen dena, azkenean hori, daukagu leku bai juntatzeko eta horrek ere laguntzen du. Osea, zuzenean ez dugu aktibitaterik egiten, baina laguntzen dugu ba, egiten dituzten aktibitateetan. Aurrekontari buruz, ba, lehen aipatu ditu danez, nolakoak diren diru sarrerak, bueno, orain pues gutxi gora bera esango dut nola dagoen dauden banatuta gastuak. Ba bueno, pues gure aurrekontuetan gastu arruntak 167% da eta horietatik langileari gastuak 124% da. Gero ere, gastu sozialetan sartuko ditugu 120% eta hor dago ba oinarrizko gizarte zerbitzua, hor dago ere langabezian egingo ditugu programak eta garatuko ditugun ikastaroak eta gero ere beste arloa batean dago emango dugun dirua konzejuentzako eta hori izango da ba lehen esan dudan udal eta konzejuen hitzarmenaren bidez 120%.
Eta diru horrekin, ba, konzejuek erabakiko duten egitea obrak, ba, pausa aurrera emateko, ez? Gero, ze gastu gehiago izango ditu, ba, bueno, ze, aipatu ditu gastu sozialak, gastu arruntak, azaldu ditut ere transferentzia horiek, gutxi gora bera horiek dira orokorrean garrantzitsuenak. Eta gero ere, ba, esan behar dut, gure taldea ba, alde bozkatu zuen aurrekontuen plenoan, guretzat oso aurrekontua orekatua da, gastu arruntak eta diru sarrera arruntaren artean pues, badago alde garrantzitsua, eta ba, guretzat oso posible egon behar garen daukagun aurrekontuekin. Zubizako elkarteko diru sarrera batez ere dira. Bazkideak ordaintzen dugun kuotak eta gero ba, irabazten duguna tabernan biltzen dugun diruarekin. Ez dugu irabazten, baina erran nahi dizut, elkartea ez dago sortuta dirua irabazteko, baizik eta pues, mantenimentu gastuak ordaintzeko. Etorkizunari begira gure asmoa da jarraitzea orain bezala eta gure atzetikan etortzen diren gazteak ba, jarraitzea guk ba, egiten dugun lanarekin eta mantentzea elkartea orain ezagutzen dugun bezala. Ba, gure udalako ekonomia ba, guztiz aldatu da, ez? Ni gustatuko litzaidake aipatzea, pas, orain dela 50 urte nolakoa zen gure herrietan ekonomia eta garai hartan ba sokide guztiak beraien bizimodua ba nekazaritza zen, ez? Herri guztietan, osea etxe guztietan ba zeuden abereak eta ni adibidez Espazakoa naiz eta oroitzen naiz nire herrian ni aurra nintzenean hiru denda ziren etxe askotan aukera zeneukan erosteko arrautzak eta esnea eta bueno hori orain dela 50 urte ona ba guztiz aldatu da, ez? Eta ba, gaur egun gure herriko ekonomia ba Iruña herriko ekonomiarekin lotuta dago. Eta hemengo jende gehiena ba Iruñan egiten du lan edo Iruña herriko lantegietan eta bueno, hori ez du izan nahi nekazaritza ez duela jarraitzen, baina oso jende kopuru gutxi nekazaritza bizi da. Lehen gauza hemen ditugun zerbitzuak azaltzeko, ba, kontutan hartu behar dugu ba, 9 herri garela, eta oso zaila da zerbitzu guztiak izatea herri guztietan. Eta, bueno, aipatu behar ditu lehen zerbitzu batzuk Nafar gobernutik etortzen direla, eta hori da, pues, irakaskuntzan, eta osasun zerbitzuak, eta hori ba, irakaskuntzari buruz ba, autobusez eramaten dituzte aurrak Beriain eta Zizurrera, ere baita Amaiur ikastolara, eta gero osasun zerbitzuak adibidez, ba, herrietan daukagun sendategietara ba, medikoak joaten dira ba, astero ba, hiru aldiz. Eta bueno, azkenean joaten dira herrietara ba, herritaren biztanlearen kopurari buruz. Gero, udaletxetik badaude zerbitzu batzuk. Ni epaitu nahi dut garraio publiko zerbitzua, eta hori oso garestia da udaletxerako, baina auzokidentzako oso ongi dagoz eta euro baten truke joan daitezke Iruñara egunero eta badago taxi zerbitzua eta autobus bi zerbitzu goizean. Gero ere badaukagu bi teknikarian hirigintzan udaletxean eta hor pues edozein auzokide ba kontsultak egin ditzake. Gero daukagu ere porekiroldegian ere igerlekuak, udako igerlekua ba, araioateko, eta hori, bueno, enpresa batek kudeatzen du, eta hor, udaletxeak ordaintzen du kanon bat, eta gero, ba, auzokidentzako hor egiten diren ekitaldiak ba, merkeagoa ateratzeko.
Gero badago beste zerbitzu batzuk, ba, hemen udaletxean oso zaila dela ematea. Eta ordua, eta horiek dira musika eskola eta aurre eskolak, eta horrestarako ba, udaletxea badauka itxarmen bat beste udaletxekin, eta adibidez, hemengo auzokide bat, eramaten badu aurra beste udaletxeko aurre eskolara, ba, hemengo udaletxeko subentzioa jasotzen du pues, posible izateko. Gero, musika eskola ere badago Noainen eta Zizurren, eta bueno, hor ere gauza bera gertatzen da. Gero, ze zerbitzio gehiago daukagu? Ba, apaituko nuke ba, kontsumitzaile asesoramendua udaletxean badago ordu bat, hilabetero, eta tortzen da kanpoko enpresa bat. Eta ba, horiek nabarmendu egingo nituzke. Eta gizarte zerbitzuen aldetik nabarmendu egin behar dut gizarte oinarrizko zerbitzua hori Noainen dago eta udaletxe batzuk betetzen dugu. Tiebas, Monreal, Noain, Beriain, Galar udaletxeak hor gaude sartutak. Eta guretzat etxe-etxeko arreta zerbitzua oso garrantzitsua da, oso ongi egiten da, oso posi gaude horrekin, eta ulertu behar dugu gure arazoak, ba, Beriaingo arazoak, baina desberdinak dira, zen eta Beriain pues, biztanleri kopurua gurea, baina bikoitza da, eta Noainen gauza bera gertatzen da. Eta gero ere, ba, esan behar dut, udaletxean daukagun kultur eta kirol batzordeak, eta batzorde horretan herriko guztietako ordezkariak daude, hor egon daiteke edonor, eta hortik sortzen diren ekitaldi kulturala eta kirola aldean ba, beti onartzen dira, ez? Ez da bakarri batzorde bat kontsultiba baizik, eta hor erabakitzen dena aurrera joaten da. Eta gustatuko litzaidake apaitzea, pues hor egin ziren galarraldia eta galartai lasterketa, mendi lasterketa, non jendearen partaidetza oso oso arrunta izan zen. Eta gero, bueno, badago ere euskara batzordea, hortik ba hiru hilabetean behin elkartzen da, eta hortik ateratzen diren solasaldiak ba, gehienak Esparzan egiten dira, eta euskaldun kopurua handienea da, herrien artean. Eta gure asmoa da ba, erakunde horretan ba, euskara normalizazioa lortzea, eta pues, horiek dira daukagun gizarte erakundean. Bueno, gero ere gustatuko litzaidake baitzea gure zendean daukagula futbol taldeak, hemen Zubiza dago Zubiza taldea, eta bueno, pues hirugarren mailan daukate talde bat, eta haiekin batera egiten dugu normalki ekainan ekitaldi bat aurrentzako. Gero ere dago Saskibaloiko taldea, beste kluba da ere dago mendi Aizkibel mendi taldea, eta bueno, guztiek egiten dute ekitaldiak, eta jendetsua da giza partaidetza. Zubizan bizitzea alde onak ditu, nik uste dut gehienak alde onak direla, alde batetik giroa, daukagun giroa, jende gazte auniz gaude, aurrak ere auniz dira, orduan oso giro ona daukagu elkarren artean, juntatzen gara posparkean edo taberna, bueno, oso oso giro ona daukagu, laguntzen gara, pos batek igual laguntzen dio beste bati, eta oso oso, oso giro ona da, eta oso oso, oso ongi bizi gara. Alde txar bakarra igual, ba, azkenean igual batzuetan kotxea gehiegi hartu behar duzula, baina beste aldetikan oso dena oso oso giro oso ona da eta oso pozik dago hemen bizitzeaz. Alde batetik sozial arloan ba, gure udaletxean galangabezian daukagon auzokidentzat ba, programa enpleate galar garatzen ari gara. Gero daukago azpegitura bat egiteko lehen aipatu dudana, hori dela erabileen haunitz nabe bat, hori premiazkoa da egitea. Eta azkeni, ba, esan behar dut, gero alkali enpresak baditu potasa meategi esplotatzeko eskubideak, eta beraien asmoa da
ba Erreniaga mendit izango zaraino dagoen potasa lurazpian esplotatzea urrengo urtetan, eta hemen Erreniagako inguruan gauden udaletxeak ba kontra gaude, gu ez gaude meategi horren alde, gu ezagutzen dugu orain dela 60 urte ireki zen hemen potasas meategi ze ondorioak ekarri zuten, ikustekoa da, eta horrezegatik ba izango da urrengo hilabetetan eta urrengo urtetan gure borroka gogorrena. Nafar gobernukoekin pues harreman momentu honetan ba normalak dira. Claro, horrezetarako esan behar dut lehen legealdian zegoen gobernua, UPN-eko gobernua, ba gurekin azken legealdietan ez du nahi, ez da eseri gurekin hitz egiteko ezertaz, hemen sufritu ditugu pesiz asko eta apaitzekoak dira Gendulain pesiza eta Donapea pesiza. Hor, Nafar gobernuan UPN-ek nahi zuen etxebizitzaren arazoari erantzuna ematea eta haientzat hori zen ladrio jartzea eta promotoren proposamenak onartzea, gu udaletxetik saiatu ginen askotan haiekin hitz egiten, haiek ez zuten ez da ezeri nahi gurekin, eta hori pues aratzekoa da. Eta bueno, pues gu alaitasunez ikusi dugu gobernuren aldaketa. Espero dugu hemendik aurrera beste jarrera izatea. Ja konprobatu dugu pizka bat arlo batzuetan zeri dira gurekin hitz egitera. Eta bueno, diru kontutan ba lehen esan dudan bezala UPN-eko gobernuekin ba ez du jaso ez da euro bat gure azpiegiturak egiteko. Eta orain, ba bueno, pues ikusiko dugu etorkizunean. Oso herri onak dira bizitzeko, zen eta hemen lasaitasunez bizi daiteke, mendi ondoan bizi zaitezte eta etortzen zarenean lanetik ba edo zein lekutik aparkatzen duzu errez, eta niretzat naiz eta gabetasunak izan, nahiago dut bizitzea holako herri batean hirian baino. Eta bueno, lagun bat etorriko balitz ona gure herriak ikustera, ba ni konbidatuko nuke ibilaldi bat egitera mendira. Hemen adibidez, perretxiko edo zein garaian badaude perretxikoak, osea, orain daukagu maiatzako perretxikoak, baina udazkenean ere baditugu, idarrak adibidez, eta gero pues ibilaldi hori egin ondoren, pues baditugu herri guztietan elkarteak, eta hor konbidatuko nuke ba hori, hamaiketako eder bat hartzera. Ba niri gustatuko litzaidake auzokideak horitzea, ba bueno, izan zutela nirekin ba zinegotzi bat, zintxo eta langilea. Honekin posi geratzen naiz. Ba, bokal izatea hemen kontze joan da pizka bat, pues, bagaude bost eta herriko gauzak egin, herriko gauzak atera. Bai. Bueno, ba, gauzak egitea, ez? Azkenean bagaude hori ba, obra batzuk eta horiek atera behar eta pues, beraien atzean egon eta gutxi gehiago, dena konpondu eta jazta. Ba, urte hauetarako pues badaukagu pentsatuta ia gauzak, ja adibidez pues iluminazio badaukagu kale batean, badaukagu baita ere konpontzeko pues bideak, traktorrekin eta joateko eta ateratzen diren gauzak, azkenean iturri bat egin nahi dugu leku batean eta ba hori gauzak dira, batez gehien. Vale, ba, gure herrian ikuste dut daukagula nahiko desente. Ja dena, oza, dena jarrita, argia eta dena daukagu errepideak eginak, eta norbait egiten baldin badu pues, etxeren bat eta hori, beti eskatzen ditugu hori ba, kontu izateko, gero errepidea irekitzen baldin badu pues, berriro ongi jartzeko eta horren atzetik jarraitzen dugu bai. Galarreko aurrekontuak dira pues oso ongi daude, badaukagu dirua, igual 1.000 € hortik gaude
eta pues sarrerak dira pues gero azalduko dugu gehiago, baina udaletxearekin badaukagu kontzertu bat eta hemengo biztanleak ordaintzen dutena pues zergak eta hori pues gero itzultzen zaizkigu eta horrekin ja pues nahiko diru daukagu eta horrekin jarraitzen dugu. Bueno, hemen ez dugu, osea, zehazki diru hau horretarako, osea, hauetarako dugu, beste hau horretarako, baizik eta ikusten dugu behar diren gauzak eta pues hor sartzen dugu dirua. Bai egin behar dira printzipioz plan bat, dirua non sartu behar dugun esateko eta pues adibidez, pues hori, gauzak egiteko pues naturari buruz, pues hor badago partida handi bat eta gero bestea pues hori, herriko eraikinetan eta hori. Bai. Ba, adibidez hori, ba egin behar dugu kale bat Iruna dagoela, pues hori, pues argi gehiago sartuko diogu, gero ba, egingo dugu beste aldean parkinen bat eta hori, aparkalekuak izateko eta horretarako. Bueno, ba hemengo biztanleak pues badira etxe batzuk nekazaritzaren bidez bizi direla eta beste batzuk pues igual ja Iruñan lan egiten dugunok, ez dakit, pues igual industrian batzuk, beste batzuk zerbitzuan eta hori da pizka bat gure modua, bai. Bueno, ba hemen galarren badaukagu elkarte bat denok elkartzeko. Badaukagu goiko aldean baita ere txoko txiki bat, txikiekin egoteko eta hori. Badaukagu frontoia, badaukagu pues egoteko lekuak, parkeak eta iturriak eta hori. Ez daukagu igerilekurik, baina hori ez dugu behar hemen. Badaukagu bat udaletxearen bidez, badaukagu bat eskirotzen eta getzen eta ara joaten gara. Bai, badauzkagu, nire ustez, badaukagula harreman oso ona udaletxearekin eta udaletxeak bai egiten dutela aleginak zerbitzuak izateko. Adibidez hori, piztina, egeri lekua badaukagu eta, bueno, ez da, bueno, badaukagu baita ere eskolara joaten gara, Zizurrera, ez daukagu hemen zendean, eta musikaren bidez pues joaten gara noainera eta nik uste dut badauzkagula ja zerbitzuak betetak. Ba, adibidez pues igual badago hor kale bat beko aldean kotxeak aparkatzen dutela eta igual ez dituztela lekua uzten bi auto pasatzeko, baina hori horretarako egiten ari gara hori aparkatzeko leku bat. Eta gauza horiek besteak ja, pues nik uste dut denak ongi daudela. Bueno, ba, ez da zaila, nik uste dut azkenean biztanle guztiak badaukagula o badakigula zer eskatzen aldean eta hori eskatzen dute eta nik uste dut betetzen ditugula iaia denak, ez? Bai. Bai, nik uste dut bai, ez? Nik uste dut galarko gitarrak hori mojatzen garela, ez? Egiten dugu auzolan bat eta etortzen da jendea eta gero 10etako hartzen dugu eta denok pozpozik eta bai, jendea bai, sartzen da. Ba, nik uste dut harremana oso ona dugula, berarekin pues hori diruarekin pues hori zergak ordaintzen ditugu eta gero itzultzen zaizkigu herrian erabiltzeko eta gero kulturaren aldetik eta gauzak egiten dira udaletxetik eta hemengo jendeak pues joaten gara eta disfrutatzen dugu asko. Bai. Ba, niretzat oberena, ez? Hemen jaio nintzen eta suerte izan dut hemen etxea egiteko eta egin nuen eta hemen dago, osea que bueno, ba, igual eramango nion, pues, hemen txikia denez herria, pues, dena ikustera, ez? Baina, bueno, nik uste dut hemen herriko berena izango dela, badaukagun giroa, ez? Baina hori ikusteko, pues, hemen bizi behar da, eta hemen egin behar dira gauzak, eta gehienez nik horrekin geldituko nintzen. Bueno, ba, nire gustatuko litzateke, pertsona bat izan naizela lan egin dudala pues herria hobetzeko.
Lacturale. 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 Ekoizpen integratuko lehenengo esnea, kategoria gorena. Zaporearengatik maila internazionalean saritua. Benetako esnea, elez idazten da. Lacturale. Orain Lacturale laktosa gabe ere. 1960tik Estafeta kalean bodegon sarria. Era guzietako kazuelatxoak, razioak, iberikoak, pintxoak. Berrogeita mar urte Iruñako alde zaharrean, bodegon sarria. Uarten Zubiarte kalea 13an Zubiarte Euskaltegia 2000 urtetik euskalduntze lanetan 15 urteko lanaren bermea Nafarroko euskaltegi publiko bakarra maila guztiak 0tik egaraino klaseak goizetan eguerditan arratsaletan bilatu tartetxo bat euskeran trebatzeko informa zaite 9848-06-09 telefonoan 2016-2017 ikasturtea. Matrikula epea zabalik maiatzaren 23tik aintzinera maiak A1, A2, B1, B2, C1 eta EGA titulua. Akreditazio frogak ekainaren 7an idatzizkoa, ekainaren 8an ahozkoa. Gorritxon atxedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltxoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Baldorba Sagardotegia Aizoainen Iruregaina poligonoan. Sagardotegiko menua eskaintzen dugu, bazkariak asteartetik igandera eta afareak ortziral eta larunbatetan ematen ditugu. Ekainaren 18an, mus txapelketa, saria, 1000 euro, sagardotegiko lau menu eta txapelak, izena emateko, 70 euro bikoteko, menua barne. San Ferminetan, bazkarietarako egunero zabalik, sagardobus zerbitzua sagardotegira labriteko aldapatik. Animatu zaitez! Zato Baldorba Sagardotegira.